Kaixo, mugarik gabeko ekonomilaria gara, eta bueno, bi jarrera ditugu, lehenengoa sensibilizazioa unibertsitatean eta FP-an, eta gero ekintzailetza egite dugu, eta sortzen ari da jarrera batzuk edo aktibidade batzuk jarraitzeko ekintzailetza soziala, solidarioa eta enpresa txikia sortzeko nahian. Bizkaian lehenengo, hain hasiko fabrikarekin aktibidade batzuk sortuko dira, dinamika batzuk batera, eta bueno, eta azoka da, ez dakit, momento kurioso bat, ulertzeko zer dan ekonomia sozial eta solidarioa, eta ikusten da ez dela bakarrik abaniko bat, baizik eta ematen duela buelta guztia, eta azkenean bizi alzarela barruan. Osa, ematen du kontsumo arduratsua, energia ekoizpena, azkenen abarkatzeko marko guztia, eta bueno, oso gustora. Nire ustez, bueno, buelta bat eman do, eta ikuste da varietatea handia dagoela, eta ikuste da, pues, ez dakit, mugitzen ari dela, ekintza potenteak egiten ari direla, eta Euskal Herrian mailan badagola jarrera polita bat, eta igual etorkizuna badagola ekonomia honetan, eta alternatiba bat dela serioa kapitalismoaren aurrean, eta bueno, ikuste da etorkizuna badagola.